Jonek Twitterren bakarrik ez, liburutan ere idazten du, eta argitaratu zuen Berria jaio ginen izeneko liburu bat. Eta liburu hortan, apal-apal, oso jarrera apalez, idazten du, nola bazien bere belaunaldian, bera momentu hartan, handiak edo handitzat zituen bertsolariak, eta aipatzen ditu, Unai Agirre, Jone Eizmendi, Juan Mari Lopez, Messi, Neymar da Suarez, eta holakoekin konparatzen ditu. Eta esaten du apal-apal nahiko lan banuen bere euskera ederraren giroak ulertzen. Eta de repente hurrengo orrialdean apaltasuna uzten zaio. Eta esaten du, poz ematen dit zuei jakinarazteak orduko Maialen Lujanbioren idoloa, edo Maialen Lujanbioren orduko idoloa, ez nago ziur, ni nintzela. Eta nik Carmelo Baldan botatako agur bat kantatzeko gai dela oraindik ere esfortzu handirik gabe, berak nahi duelako eta nik eskatu gabe. Egia ote da hau? Umila izatea nuen erabaki, ta gero erabakia egin zen bi zati, nere lehengo agurra zen horren aitzaki. Gaizki geratuko naiz orain ez badaki, gaizki geratuko naiz orain ez badaki. Gorputz luzea zeukan ta boza bikaina, zuek badakizute honetaz nik aina. Nere idolo Jon zan eta ez Egaña. Ordun bertso bat sartzen ez nekien baina. Ordun bertso bat sartzen ez nekien baina. Gorputz ederra zeukan, tira, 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 ahotsa ere liraina ondoren segida, detaile bat badago jarririk begira, dena lehen aldian kontatzen ari da, dena lehen aldian kontatzen ari da. Orain ere halaxe leiken esperantzan, hau erdi makarra zan baino jipitra zan. Liriko kantatzen zun han Baldako plazan, eta media baino guapoagoa zan, eta media baino guapoagoa zan. Ta gainera ez nuen ez aro ez piercing, dena nintzen natural, ezer ez marketing, gustora entzun ditut lore denak, en fin. Nik ere gogoratu nahi nuke zurekin, nik ere gogoratu nahi nuke zurekin. Bestengandik desberdin kantatzen zun bertan, ikuspegi gazte bat zeukan ta benetan, gauzak aldatzen dira dena ez urtetan. Oraindik idolo det gauza batzuetan, oraindik idolo det gauza batzuetan. Gauza horiek lasai itzazu komenta, denek nahi dute entzun hor daude alerta. Zenbat urtetan dugu bion silueta, zu ez zaitut idolotzat hain hurbil zaudeta. Zu ez zaitut idolotzat hain hurbil zaudeta. Baina ni umea nintzan zu zeunden aparte, 4 urte gehiagokin gaztedian parte. Oraindik zure agurra kantatu nezake, baino igual lotsatu egingo zinake, baino igual lotsatu egingo zinake. Ez da oso laburra agur horren soka, denboran atzerantza joan behar da pausoka. Nik gogoratzen dut hain une lausoka. Gaizki pasatuko dut, baina lasai bota. Gaizki pasatuko dut, baina lasai bota. Uda berria ez al da, sasoi gozo ta eztia, zeruan entzun daiteke kukuaren abestia. Laino artetik nabarmentzen da euskararen eguzkia. Saiauko gera bertso izpiez argitzen balda guztia. Historikoa izan da, lasai txalotu lagunak, Maialenek utzi ditu airean gauza kuttunak. Ta nik ez ditut gogoratu nahi bakarrik lehengo egunak. Irrikaz nago entzun ditzadan, zuk botako dituzunak. Hainbeste urte ditugu guk elkarrekin biziak, ume ginen gero lagun, jazar izaten hasiak. Jonen ideia brillante bitxi zoro ala nahasiak. Lehengo bertsoa lehena izan zen, asko dauzkat ikasiak. Gure pozak, gure minak, beti elkarren belarrira. Sekretu eta aitorpen milaka hoien kabida. Urteak dira lagun izanik, gu ta besteen segida. Bertsolaritzak eman dizkigun gauza ederrenak dira.